Xabat, Nafarroako txapeldun bezala hauxe da, zure lehenbiziko astelena? Bai, eta astelenez errexena edo lasaiena bintzat. Bai, ze zaila egin zaizu? Bueno, zaila edo nekagarri bintzat. Ara eta honea ibili behar, eta polillare bai, Zeugulako askotan tokatzen hola ibiltzea. Bai. Ba, nekagarri ere bai pixkat. Ari zara pixka lur hartzen, Xabat? Edo oraindik airatzen ari zara egian? Bai, txapelari dagokionez, edo larun bateko dagokionez, bai, ja nahiko lasai eta onartuta gertatu zena, eta batez ere pozik esango nuke. Larun batean pilatutako emozio horiek guztietatik, ze momentu edo aukeratuko zenuke? Ba, desente galdetu diate horrei buruz, eta esango nuke nik uste plazarek gehien ordun lehertu zela, batez ere buruz burukora zein pasako ginen esan zuteneko momentu hori izan zen. Gehien lertu nintzena edo lertu ginena Joanes eta biok, eta uste eharra izan zela, gero irabaziko zuna esateako momentun, ere emozionatu nintzen, baina ja ikusten nuen ez bitako batek irabazi hartzula, ja lasaixo hartu nuen, edo beste patxara batekin, baina buruz burukoan kantatzea eharra zen niretzat, Joanesekin kantatzea, eta horre lertu nintzen gehien bat. Ba, joango gara pixkanaka eta kronologikoki, finala aipatzen, hasteko nola iritsi zinen, Nafarroaren ara? Ba, goiz xamar, esan goiz bazkalduta eta goiza mot xamarra egiteko goiz bazkalduta eguerdi aldera saldu nintzen, plaza ikusi nahi nulako, plaza berria zelako guretzat, eta finala egiteko leku berria zelako, eta gero berso eskolako lagun batekin joan nintzen, probatu nuen holtza, kantatu pixkat, eta gero, dutxatuta, prestatuta, gero atxalden lautarako berriz agertu ginen bertara, eta nahiko azkar pasaitzen eguna, eta ez da erreixa izaten hori, holako egunetan. Lehenbiziko saio puntuagarria, bi anaiei tokatu zitzaizuen, 8ko handian. Hori ze izan zen, zuretzat, mesede izan zen, anaiarekin lasaiago hasteko modu bat, ala urduriago behar bada? Ez, urduriago ez, egia esan lasaiago, eta aste honetan zehar esaten genuen, tokatzen zaigun ofizio bat batera, ze tokatzen zaigunetan nahiko gustora hitzen gara, eta askotan elkarrekin aitzen gara berso eskolan beti, eta gero plazatan ere tokatzen zaigu. Eta berak bosta atea zuenen, da nik 6a, esan genuen, finala ongi hasi da bintzat, edo ez egingo genunari buruz, baizik eta ondoan tokatu zitzaigulako, eta lehenengo ariketa elkarrekin egin genulako, eta eharra izan zen, etzen urduritzeko aitzaki bat izan, baizik eta posteko eta konfiantza hasteko. Gero, erregulartasun handia erakutsi zenuen, Xabat? Agian jendeari ez dakite buruan gelditu zaiona bakarkakoan bota zenuen lehendabiziko bertsoa izan daiteke, horre abortua egiten duten klinika bateko langilea zinela hori zen gaia, gustora gelditu zinen ariketa horrekin? Bai, itzitzen erresa gaia hasiera baten, nahiko gai oso personala, eta bakoitza bere modura bizi ezaken gai bat delako, eta ni hortik urruti xamar kokatzen naizelako, edo ez dutelako olako egoerarik bizi izan, baina uste dute nahiko argi heldu niola, edo esan nahi nuna esateko bersoa botan ditula, eta alde hortatik pozik, eta ero erregulartasunana, igual ez naiz izan gaztetatik bersolarik erregularrena, gora jotzeko momentun, gora jotzen nulako, baina berai ere erori izan naizelako txapelketako saiotako berson baten. Nahiko regularra jo nitzela, eta aurtengo helburutako bat hori ere bazela. Behia bintzatez eukitzen nahin behian, baizik eta aldik eta goren eukitzen. Anaiarekin batera hasi zinen, abesten, zan dugu, lehenbiziko ariketan, amaitu ere bi anaiak elkarrekin amaitu zenuten, egun handia zuen etxean, ez da, Xabat? Bai, eta beti izaten genuen erralitzakela urten baten buruz-burukoa batea kantatzea, bat sartzea etzen erreixa, eta biok sartzea oaindik eta handiagoa, eta gertukoentzat, lagunentzat, bertso eskolakoentzat, eta guretzat ederra, eta amestutako egunetako bat izan zen bai. Bertsotan entzungo zaituztegu, zu San Fermin zinen, oso gertz banago, eta zure naia beste santu bat, egia esateko. Egia esan, ez zautzen ez genuna, baina bagenekin egun hortan zela informatu ginelako. Azterketa guztietan galdetzen dutena, beti galdetzen dute. Hori da, entzungo zaituztegu, puntuka. Erdile loskor zaude, albotik begira, nere gunean ere izango balira, udagaraiak du
zuen gauz txarra hori da, baina bersoagatik etorriko dira. San Ferminetan datoz ni bisitatzera, Australiatik eta Frantzitik gainera, gaur euskal kulturetak aurrera atzera. Euskalduna badator aukeran hobeda. Hortxo, abian eiak elkarrekin abesten. Izan zen momenturen bat konturatu zinena, ni ondo ari naiz, gustora ari naiz, anaiare Joanes ere ondo ikusten dut, igual gaur biok. Bueno, ondoan tokatu zitzegunez izketan desente aritu ginen saioan zehar, eta nik bera ikusten nuen, da esaten nion, lehenengo ikusten nuela saioan zehar, eta lehenengo joango zela iruditzen zitzaidala bentsat, eta nik gero saioa ikusten nun ondo ari zela, eta pasazitekela, eta gero nik ere ikusten nun izan nintekela ni bigarren hori, batez Joanesek esatezialako, eta berak animatzen nindulako saioan zehar ze. Naizta kanpotik golez itxura hori eman, saioan lan asko inberreko ofizioak tokatu zitzaizkian, edo berso bakoitzan atzetik lan desente, ekarri berreko gauza desente, batez ere hori borrokatik eta erreferentziak ateratzetik, eta laneko atxalde bat izan zen, eta Joanesek esatezian ongi initzela, eta aurreako ikusten indula, edo saioara izan zitekela, baina ikustezula izan nintekela, eta ja, gero izenak esaten hasi zenen saioa izan behar pasako balitz Joanes baino lehen esango luke, abizenan ordenagatik, eta hortxe hasi nintzen gehien bat esaten igual ni izan naiteke, eta pasala tokatu zen da pozik. Bueno, azkenean txapela ere zuretzat izan zen, eta eskaini ere egin zenuen, bertso honekin. Familiari eta lagunei hau zuen buruan dago, berso ikaslei besarkada bat, segi bersotan luzaro. Eta Joanes izango dira alako egun gehiago, ta alderantziz tokatuko da, hortaz oso ziur nago. Baina herria eta hizkuntza ez bihurtzeko bi bando, esna gaitezen eta mugitu, gure mingain gure zango. Lo hartu ezkero lurronek ez du hizkuntzarik eramango, ta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Barruak hori eskatu zizun, Xabat. Bai, eta ez neukan argizei kantatuko nun, beste finaletara bai joan izan naiz bukarako aurra pentsatuta, eta hontan gaina ala izan zen ez da justo ongi geratzeko esatu dena, baina ez nekin zer kantatuko nun, joan nintzen pixkat uneko sensazioak eskatzen zidana bilatzea, eta alde batetik aipatu nahi nituen familia, etxekoak, lagunak, ingurukoak, berso ikasleak ere bai, berso irakaslea hitzen naiz, eta poza eman zian bertan ikustea ikasle horietako asko nien zuten, joan nahi ere keinu bat nion. Eta ere hizkuntzan gai uste dute, ekarri nahi luna, eta erdigunen jarri nahi nula, han geunden sortziok
oso presente geulako Nafarroko txapelketa izanik, eta Nafar bersolari bezala, bai hizkuntzak, bai Euskal Herrian, baina Nafarroa batez ere ze egoera daukan, eta nola okertzen ari den, ez Euskaldunetan bakarri, baizik eta eremu Euskaldunetan ere desiente, eta nire hitzako izan da horrek kezkatzen nau, eta ekarri nahi nun, pixkat, alarma pizte hori edo, nigandik hasita eta bakoitza bere etxetik hasita, baina gaia larria dela une honetan, eta pixkat esnatu harrauko gola, bestela etorkizun beltza aukiko dulako. Xabat, urrengo galdera sare sozialetatik etorri zaigu, eta bada nik uste askok buruan dugun galdera, eta nahi dut pentsatu gabe baina zintzoki erantzutea, bai? Galdera hau da, Nafarroko urrengo txapelketan zer nahiagozko zenuke, zure bigarren txapela edo anaiaren lehenengoa? Esango dut, Euskal Herri guzien horren. Nik uste justizia poetikoa izango gertatuko balitz Joanesek irabaztea beharko lukela, ze 6 puntu terdi edo 7 puntun aldea zehon nere gandik bere postura, eta hori ez da ezer, 1000 ez da gitzen puntu ziren, baina 1200 puntutan 6 puntu terdi da, ez da gina pentsa ezala, kantatu genuen berso batean, epailea goitza puntua gutxio ematea, hau da ez zerrez. Eta alderantziz gertatu zileken, hitz bat modu batera esan, edo beste batera esan ezkero, edo doinu bat aukeratu ezkero, edo beste bat aukeratu ezkero. Ordon, nik uste nik adina merezi dula berak irabaztea eta hori egitan ala uste dut, eta, lasai etorriko da, txapela beretzat ere ez dut uste, beti bere gainetik eratuko nahi zendik bintzat. Joanes Ilarregi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Joanes, zer diozu, justizia poetiko horrekin ados zaude edo nola ikusten duzu hori? Ados ez dakit. Txinatuko nuke, beste batera. Joanes, gaur astelen gozoa izan da zuen etxean, ezta? Nik ez dut etxekoekin egiesan eoteko tarte haundirik euki. Bertsolaritzan gustatzen zaigulako ibiltzen ga, baina gero astelenetan lanera joan behar izaten da. Eta egia esan oraindik ez dut etxekoekin eta egoteko aukerarik izan, baina bai, atzo eta hitz egindakoangatik, badakit bai etxekoak eta familikoak eta ingurukoak ere, oraindik pozez mozkortuta daudela. Nola egon zinen zu atzo larun batean, holtza gainean, nolakoa izan zen, zuretzat finala barrutik? Nik asko gozatu nuen saioakin. Kostatzen da olako egun baten bertxotan ongi egitea, edo behintzat nahi dozon hori egitea, landutako, eindako bideak ondorioak ematea, eta lortu nun gozatzea, eta jakina eta oso esana den arren, izugarrizko ilusioz bizi nun, nire lehendabiziko buruzulukoa, bi anaiek kantatu alizatea, eta emozionalki eta sentimentalki atxalde potentea izan duzen. Joanes, irudi batzuk ikusiko ditugu orain eazuk ere ikusteko aukera duzun, oso txiki ikusiko zaituztegu, elkarrekin abesten, ez dakite bertsozaletasun hori nundi atorkizuen, etxeti atorkizuen edo nola izan den? Bai, hor ikusten denez, egun hortan bazien bitxapela bian nahientzat. Ja, jose. Egia da oso txikitatik datorkigula, etxetik bertsozaletasuna. Niko goratzen dut nola ibiltzen ginen, Xilabako, ez da gitzargatik, maialen Xilabako saioak ditot oso gogotan, Nafarroko eta Xilabako txapelketetako saiotara nola joaten ginen entzutera, hor bideoan argazkin ikusten ziren bi umemoko hiek, beste saio batzutara baitare nola joaten ginen, eta esango nuke, betidanik oso presente ondu dela bertsoa gure etxen. Eta seguru zuen bertsozaletasunaren errudun nagusiak Mikel eta Josune Ilarregi Marzol izango dira. Arratsaldeon, bikote, zuek ere hortza gote, ezta? Kaixo, arratsaldeon. Begira, lortu du familia osoa elkartzea. Gurasoak, zer moduz daude, zer moduzko astelena izan dau gurasoentzat?
astelen gozonetariko bat. Oso astelen gozoa izan du da gaurkoa. Bueno, esan hori da, beti olako baten ondoren resaka emozionala izaten dela, eta hori bizi dugula, eta bizitzen nahi gara, horrendik. Bai, baina geroztik bai gustora zaudete, baina larun bateko eguna amarentzat nolakoa izan zen? Ba, niretzat egun zailenetariko bat izan duzen larun batekoa. Ze etxetikan ere ikusten ginen, aukerak bazituztela, bai batek edo bai besteak. Biena pentsatu ingin, egia da, guk etxen bien artean komentatu ginen, imaginatzen zea, bia joango balie zeara, buruz-burukora, eta esan ginen, hoi ametsu bat besteik ez da. Baina, bitakon bat igual horrean daiteke. Eta nik asko sufritu nuen. Buruz-burukoa iritsi zen arte, asko. Eta aia esan zitunean bi izen, zinez gaitza, gaina ondoan aizpatan hauzken desatu zioten. Jo, txapela etxean. Eta ja hortik aurrea, ja orduan baia gozatu. Ja buruz-buruko izan duzen etzako gozamena. Gaina badakit nola itzen bien artean, ze konexio duten. Orduan hortik aurrea asko disfrutatu nuen. Baina ordu arte, desente sufritu nuen bai. Mikel, zuk ere hor hartu zenuen lasaitasuna buruz-buruko izenak entzuntzen dituenean, hor bukatu zen zuretzat ere estuasuna? A ber, Sander, ez dut gogorrena egin nahi, tensioa horretik pastu nuen, han sartzeakoan, nire uste nire burua lasai xamar ikusi nuen, bere ikusita, giroa, taldea, nahi kongi. Dena den, esan berra da, lehenbiziko partea, Josun egipatun moduan, lehenbiziko partea pasata, izen bat eitxuta, eta gero bestea, eta orduan, lertu, momentu horretan, lertzeko moduko, eta momentu horren ondoren, besarkada elkarri mantzotenean, hori netzako orduan momentu hori dudarik gabe, txapelan gaineti dagoen momentua irutu iztera. Besteari balorerik kendu gabe, baina oso politia izan zen. Emozionalki oso handia. Josune, etxean dituzue orain Nafarroako txapelduna eta txapeldun ordea, zuen semeak direnak biak, mezurik badaukazue beraiei esateko, edo zesan nahi diozute bai Joanesi eta bai Xabati? Egin dutenaren ondoren, esateko asko ez dago, jarraitu dezatela horrela, hori bai, nik beti esaten diet, eta humiltasunez, eta herrikoak izaten, herrikoakin, eta bere bide hortan jarraitu dezatela, badaki jarraituko dutela, ze txiki-txikitatik besteik ez daukate buruan, bersoa besteik ez daukate, orduan badaki jarraituko dutela, baina nire mezu hori da, humiltasunez, aurrera, bersolaritzarekin. Xabat, zuk, gurasoak nontze duen eta hori dena ondo kolokatuta zen euskan, edo holtzatik hori ikusten da, han daude. Joanes. Hoi barkatu Joanes. Nahi oso Joanes ni, Bai, ez dakit nahi eta nahi gabe, baina, pare-pare nahi irizien. Beraz, bai, ikusten ziren non zeuden. Joanes, Josune eta Mikel, eskerrik asko benetan gurekin izatearren, eta jarraitu bertsotan gogor Joanes eta itzeingo dugu. Ongi izan. Besarka da daiteta mani ere, ongi izan. Ongi izan. Bueno, Xabat, familiak gabonak ospatu ditugu. Bai, hori etorriko die, eta horten pozik ospatuko ditu nik uste. Bai, txapela orain hanka gainean daukazu, pentsatu duzu non jarri behar duzun edo... Ez esan ez dut pentsatu, beste dauzkatenak ez txapelketan nagusitakoa, baizik eta gazte sariketetako eta hoi azpin daude, asik ez da oso urruti birikoa bere. Oso ongi.